Kaixo, gu Sainan Mes gara, Bianatik etorriak, David Zariñanos basuarekin, David Arandia bateriarekin, Carlos Ruiz de Larrinaga gitarrarekin eta Josu Cariñanos ahotsarekin. Bueno, esan bezala gu maketa osatu dugu, 3 abestirekin, gure lokalean, ordenagailu batez eta hainbat mikrofono genituen. Eta hori, talde bat gara, rock espazial moduko estiloarekin, eta esatea gu daukagula esperientzia nahiko beste talde batzuekin eszenarioen barruan. Eta baita esatea 3 abesti horiek maketan sartu ditugula, baina beste 6 ere baitugula. Eta hau da gure maketa, espero dugu zuen gustokoa izatea.